Sare sozialen artean gustukoena? Twitter. Dida ala miluze. Biagonak ordutegi hobea miluzek. Aitortzea lotxa eman dezaken arren, sarritan ikusten edo entzuten duzun programa bat. Sartzen nahi eranen Euskal Herria lau haizetara ikusten du. Hitz batean definitzeko, Jon Gotzon. Onena. Eta Iliaski Serrano. Ere bai. Zein bertute du zure anaia Julen Telleriak zuk ez duzuna? Nire anaia. Eta zein da zuk duzuna eta berak ez duena? Bere anaia naiz. Zure mugiko herreko agendan nor da pertsonaiarik ospetsuena? Ama. Argi dago, mia luzea duzuna. Zure oinek zen horri dute? 46. Bai, 46. Gustuko jaki bat? Pantxineta. Zein errezetarekin zara sukaldean errege? Patata tortilla kontuz, broma gutxi hor, Eta zer zaidetu zara kozinatzen eta beti ateratzen zaizu gaizki? Pantxineta. Horregatik bestena nahiago, bai. Arrautzak nola dituzu maite? Freskoak? Egunerokoan zer gorroto duzu? Iratzargailua, bai, adibidez. Dutxa goizean ala gauean? Ez asko. Eta jostari aritzeko eguneko unerik aproposena? Gaua, biharamunean esnatu beharrik gabe. Lo egiteko, buruko bakarra eta handia edo bitxiki? Bi handi, nik ere burua, bai, alako dut eta. Bizitatu duzun tokirik itxuziena? Eibarrez, Santander. Norekin ezinateke sekula oporretara joango? Manuel Fragarekin. Bizerak ipa, ze zaila, hau. Iruñeko San Ferminak ala Tolosako inauteriak? Tolosako inauteriak, baina Iruñeko San Ferminak, Tolosako inauteriak. Gidatzeko baimen ateratzeko zenbat aukera xahutu zenituen? Xahutu bat ere ez, baina atera nuen bigarrenean. Baina lehenbizikoan asko ikasita. Zer zara gehiago, eskuzabala ala zuhurra? Ulertu du sudurra sekulakoa, eskuzabala uste dute. Musika talde bat? Gorka Urbizu, izeneko taldea, gustatzen zait. Esaiguzu zein den zure kantari gogokoena, kantatuz. Egun da Santi mamina... Zara bertu diren, segundo gutxitan horrelako erantzunak. Hau guzaren zait, ondo dago. Bukatzeko, txistearin bat? Arina! Hau da pixka publiko guztientzat eta. Irakasearen eta platanorena igual ezin kontatu. Ez, uste dut ezin duela kontatu. Medikoaren gana joan, oso kezkauta, eta doktore jauna, orduan berreskuratuko dut memoria da? Ez! Zan dizut, ez! Memoria galduta dauka, horregatik, zaten dio, ez!